Artea triste xamar esnatu zaigu Aitor, Aritz eta Aitor, egunon. Kaixo, egunon, Manu. Triste xamar esnatu da aste artea, eta bueno, tristura horri buruz hitz egitea badago, eguraldiak eragiten duen tristuraz, baina gaur tristura sakonagoei buruz hitz egiteko asmo daukagu, ezta? Beste tristura mota batzu buruz, ez eta horri... Naiz da igual triste dagoenari eguraldi honek ere ez dio... Bueno, segun dola dagoen batzutan esaten da, tristuraz bizitzen ari zaren momentua, tristura horretan sakontzea ere laguntzen dizula lehenago, tristura horretik ateatzea, beraz, igual ondo etortzen zaio. Seguro, gure ontoi eta gure lorzuruari ondo etortzen zaiola, eguraldi hau. Bai, hori bai, eguraldi honik eta txarrik ez dago. Egiten du beroa edo hotza, euri egiten du edo ateri dago, baina eguraldi hon eta txarrik ez dago. Emozioa, bezala ez daude emozio honak eta txarrak. Hori, emozioa daude, eta emozio kudeatzen jakin behar da, eta gaur egin behar dugu tristurari buruz triste egoteaz, eta triste egotea ondo aztertu behar da, ze tristura horren atzean min bat egoten da, eta tristurak balio ezaguke min horren jatorria zein den jakiteko, ezta, edo argitzeko, ezta, Aitor? Hori da, lehenik eta behin jakin behar dugu tristura sentitzen dugunean, edo triste gaudenean, bagaudela, dakigun edo ez dakigun galera baten aurrean. Osea, tristura beti dago lotuta galera batekin, ez? Eta tristura lantzea edo triste sentitzea edo horri utzi behartzaio. Bizitzen jakin behar dugu tristura. Ze atzo pentsatzen nuen, ez? Batzutan emozioekin jokatzen dugu oso modu ezberdinaren, ez? Gaixotasun fisikoarekin alderatzen badugu, ez? Tristura sentitzen dugunean askotan saiatzen gara ekiditzen, ez da oso emozio atsegina, deseroso sentiarazten gaitu, ez dakigu oso ondo nola kudeatu, fama oso ona ere ez dauke, eta hori da, txantxar bat bezala, ez? Hortzetako txantxar bat bezala, hor daukazu txantxarra esatezu nik zeiten dut honekin. Ez baduzu zera egiten txantxarra, bedere bidea egiten dut, azkenen igual hortza galtzezu, ez? Eta zentzu horretan iruditzen zait tristuraren eta emozio desatsegin guztiekin gauza berdina dela, ez? Ikiditzen baldin baduzu, bere bidea egiten dut, ez baduzu kudeatzen, gero ez eta handiagoa egin daiteke. Eta importantea da, konturatzea, nahiz eta desatsegina egin, tristura lantzea, tristurarekin kontaktatzea, hortik informazio pila bat atera dezakegula. Beraz, aldarrikatu behar dugu triste egoteko eskubidea, neurri batean, bai, balioko digu horrek ikusteko, beretan ze arazo daukagun, ze esan duzu, normalean tristura izaten da, galera bat izan dugulako, ez da, zerbait galdu dugulako, maite dugun persona da. Hori da. Bueno, eta horrelakoetan, orain darrepente etorri zait adibidea, ez da, hurbileko norbait hil zaionean, batzuk arrimatzen dira eta esaten diote, alai egon behar duzu, potzek egon behar duzu, ez zait ateratzen, triste nagota, triste egoteko eskubidea daukat, ez da? Hori da, nire lagun min batek, asko maite dudan pertsona batek esate ziten, esan zazu, ez esatela esan berriro, ez da egin negarrik, ez? Osa, mugatzen bali maituzu emozioak, askenean kalterako izaten da. Kontu datu behar gara, tristura, funtzio oso importantea dituela, Ikuspegi sozial batetik aktibatzen du bestean laguntzeko nahia, beharra, laguntzeko ondoan egoteko nahi hori, eta triste dagoen pertsonari besteen laguntza jasotzea, aktibatu dezaken empatia hori jasotzea laguntzen dio bizitzen ari den egoera beste ikuspegi batetik ikustea, ez? Eta modu pertsonalean laguntzen du reintegrazioan. Reintegrazioan, autorreflexioan, autoezagutzan, eta tristura egiten gaituena da, kanpotik barrura eramaten gaitu. Eta barrura eramate horretan, gure burua hobeto ezagutzen laguntzen digu, eta tristura hori sentitzen dugun arrazoia hobeto aztertuz, laguntzen digu ere etorkizunean, igual beste modu batean jokatzea, edo beste modu batean ikustea realitatea. Hau, oso garbi ikusten da dolu prozesuetan. Noiz baita hemen hitz egin dugu, ez? Dolua azkenean, ikusten da tristurangatik urruntzen diren pertsonak eta azkenean dolua tristura da, eta ez baduzu bizitzen, ez baduzu modu naturalean sentitzen, azkenean dolua atzeratu egiten da, eta oso zaila egiten zaie tristura hortatik pasa gabe dolu edo galera hori
gainditzea. Bai. Bueno, tristura erakutsi egin behar da, eta triste bali bagaude, triste gaude, eta ez dugu horrekin gehiagik eskatu behar, baina egia da, gehiagizko tristurak ere bere arriskoa badituela, ez da? Bai, ez, atxotit, txiniatar batek esaten duen bezala, ez, ezin dugu ekiditu, ez, tristuraren txoriak edo, tristuraren pentsamenduak gure buru gainean, egan egitea, baina bai saiatu behar gara abia egin ez dezan, ez? Gure hilean edo gure buruan, ez? Esan nahi, emozio guztia bezala xet, baina bereziki tristura, bere funtzio dauka, funtzioa betetzen bukatzen duen arte. Gehiegi engantzatzen bazea, gaina tristura dauka tendentzia hori, ez? Heltzen zaitu, eta ez ditzu askatzen, eta baino egia da askotan, nahastu egiten dugula depresioarekin, ez? Tristura emozio naturala da, depresioa gaixotasun bada, eta orduan, askotan lotura hau egiten dugulako ematen du, ez? Ezin garela triste egon. Eta gero, esan barra dago ere bai, ez? Ipar Amerikatik etorri zaigun zoriontasunaren etika honetan, ez? Badirudi bihurtu garela zoriontasunaren bilatzaileetan, ez? Eta plazerraren bilatzaileetan, eta ematen du, sozialki ezin dugula erakutsi triste gaudela, zeren gure irudi soziala kaltetua, ez? Bezala ikusten da. Ezin garela ahul erakutsi bestearen aurrean, ze badirudi hor hauskor erakusten dugula geure burua, ez? Eta badirudi egon behar garela beti ondo, beti posi, eta gezurra badirudi ere, benetan, tristurarekin harreman txarra baldin maukagu, beldurra asko izaten diogu tristurari, Manu, bira, beldurra diogu eta askotan, hemen etzegin izan dugun menpekotasuni buruz, adikzioi buruz, ez? Bai. Tristurari dauka diogun beldurrari dela eta zer egiten dugu askotan ez eusteagatik edo ez dakigulako oso ondo nola eutxi, gero horreta fokoa eramaten dugu menpekotasunezko jokabide batzutara, ez? Eta nolabait zaintza paliatiboak ematen diogu tristurari adikzio hoiekin. Claro, ze pasatzen da, adikzio hoietan jartzen bagara gure harreta guztia, azkenean deskonektatu egiten gaitu. Eta nolabait, are gara ies egiten, ze lehen esaten dugun bezala, tristura utxune bat ekartzen du, galera bat. Eta utxune horrekin konektatzea batzutan gogor eta oso zaila egiten zaigu. Garaizketan, galerei buruz, utxunei buruz, baina beste motibo batzuk ere litezke triste egoteko. Igual, bizitzari igual ez diozu zentzorik ikusten, edo ez dakit, edo igual, urte zailak izan dituzu, igual lanik gabe geratu zara, bakarrik ere igual lagunik gabe. Esan nahi dut, beste motibo batzuk ere litezke triste egoteko, ez da? Bai, baina begira, jarri dituzun adibide guztietan. Egia da, bai, konturatu. Sakontzen baldin badezu, azkenean lana galdu duzu, laguna galdu dituzu, bai, galerak edo dira. bizitza zure asmoa bizineko zenun modu horretan bizitzen ez zabiltzalako, ohartzen zara, galera, okazula ez daukazula hori, ez? Edo gero askotan esaten da ez, tristura estazionala ez, eguraldi txarra, egoera animiko, baju zaude, hori gauza bada. Baina horrek konektatzen balima ezu, bizitzan dauzkazun utxunekin edo galera hoiekin, ez dazkanoekin, azkenean berriro ere kontaktatzen duzu galera sentimendu horrekin. Baina oso ondo izkutatzen zaigu, tristura hori, goza, zen, gaizki dago, bestik ez, baina harakatzen badezu, sakontzen balima ezu, konektatzen duzu galera batekin. Batzuetan, kosta egiten zaigula, aitortzea, ez nabil bizitzen bizi nahi nuen bezala, ez? Eta horrelako utxuneak, gogorrak esaten dira, eta, puzik egotea ondo dago, barra egitea ondo dago, baino badago liburu bat, aholkatzen dizuna irakurtzen, sonrio muere, no? Esan nahi dut, dergaur egortuta egoteaz, pozik egotea, horrek ez du honek, ekartzen ze gero, ez digu laguntzen, gero frustrazioak kudeatzen, gaztetan ikusten da, gazte asko tristura da, emozio bat, kontuz, ez dakit oso ondo zegin honekin, ez? Aipatu duzu, estatu batuetatik datorren eredua, eta ez du bat ere laguntzen sare sozialen mundu horrek ere. Instagram, Facebook, Twitter, hor, ez dugu normalen jendea triste somatzen, beti da, euforiko zaude edo pozik zaude ez dakiz zer egin duzulako, ez da, edo laudorioa jaso dituzulako zure lanagatik, edo kontrakoa, jendeak hor agertzen du bere aserrea zerbaiten kontra, ez? Heiterrak adibidez, ez? Gorroto erakusten dute, baina inork ez du esaten triste sentitzen, ez triste nago, ez? Horrek ez dauka irudi oso nik, ez? Horrek ez ditu ekartzen, ez? Eta azkenean, benetan bizitzaren sakontasunetik edo bizitzaren zoriontasunarekin konektatuko zaituena izango da egoera
egoera tristen gandik ondo igaro izana, ondo landu izana. Eta bai, sare sozialetan azkenean ze ikusten dugu edo zer saltzen du, ez? Ba, irudi hori pozik eta indartxu eta lorpenak eta edo Twitterren ez, haserrea eta gorrotoa eta gauza horiek azkenean mugitzen dituzte emozio batzuk, jendea like emateko edo amorruarekin denok elkartzeko zehozerren kontra, ez? Baina, claro, sare sozialak zu gaizki zaudenean deskonektatu egiten duzu, ez? Hortik urrundu egiten zara. Eta pena da, tristea, pena da, baina egia azkenean, zenbatetan gertatzen den, ikuste dituzula pertsonak, sare sozialetan oso aktibo direnak, baina benetan ez daukate gaitasunik tristurarekin konektatzeko, eta igual tristura sakon bat sentitzen dutelako, saiatzen dira sare sozialetan izkutatzen. Ezkutatzen, Hori da. Hain nintzen bezatzen, ez daukaz erikusirik honekin, edo bai, behin jardun ginen sare sozialen erabilpenaz, eta horrek ekartzen zituen kaltei buruz, eta esan zen igun, ez da, sare sozialak ez gara peitzen hasiko honak edo txarra diren, denbora gutxixago eskiniko beharko genieke, eta horrela, denbora irabaziko genuke beste gauza batzuk egiteko, eta pensatzeko, gure buruarekin komunikazio hori sortzeko, ezta? Bai, eta inkluso gehiago irakurtzeko. Hori da. Esan, azkenean, sare sozialetan... Denbora kentzen digute sare sozialek beste gauza batzuk egiteko. Claro, eta sare sozialek egite dutena da, ekintza, dopamina, batzen genuen ez, poza, plazera bilatzezu, baino dena geratzen da oso azalean. Eta azkenan urruntzen zaitu autorreflexio batetik, urruntzen zaitu benetazko zoriontasunetik. Ose, azkenean plazera bilatzezu, 500 like, 1000 like, 1000 like zen malaina dituzu. Hoiek ez dizkizute beteko zure bizitza zentzua, ez? Zure bizitzan eduzun zentzua. Bueno, beraz, triste bali mazaude zarbait galdu duzulako, ez da? Bueno, tristura horri utzi bere tokia, erakutsi tristura hori. Biktimismoen erori gabe, Hori da arriskuetako bat, Bai, kontuz, bai. Tristura dauka tendentzia hori, harrapatzen zaitu, eta gustatzen zaio zurekin egotea. Bai. Eta saietuko da geroz eta gehiago hor egoten. Baina bai, egia da emozio bat, bere lekoa eman behartzaiona, baina ere muga jarri behar zaizkiona. Bestela, ondo aipatzen duzun bezala, erori zaitezke biktimismo batean, alegia, zu ohitu egin zaitezke triste egoteagatik besteak zuregan erakutsi dezaten zaintza edo ez laguntzeko nahia eta hor, batzutan akomodatu egin zaitezke. Bai, biktima papel hartzen ezake, eta horrela badakizu zure ingurari biliko zaizkizula, bai, edo okerrago, ez? Eta luze joten modu tristura azkenean geratzen zea modu apatiko batean, eta igual zailago egiten zaizu gero hortik ateratzea, Ez dut esaten ari, hori depresio batean bukatu behar dunik. Esaten nahi izena da, tristura emozio guzti bezalaxe bere lekuan behar zaiola, transitatu behar dela, negar egin behar dela, askatu behar dela, eta behin hori egiten duzunean, zure amigdala, zure aktibazio maila gutxitu ingo da, eta gauzak beste ikuspegi batetik ikusteko gai izango zara. Aitor jarri guzu etxeko lan bat, ez tometarako. Zer egingo dugu, gure tristurarekin? Tristura kudeatzeko ariketa polit bat prestatu dut. Vale. Jakin behar dugu emozioak direla simbolikoak, bai. Gu emozioetaz askotan hitz egin dezakegu, baina batzutan emozioa ez da aldatzen. Zeren lotu egiten da usaimen batekin, irudi batekin, eta orduan. Gaur tristura margotu egingo dugu. Margotu? Bai, barrutik kanpora aterako dugu. Ze batzutan hori ez, tristurara ematen gaitu kanpotik barrura, eta hor barruan askotan egoten gara, eta ez dakiko oso ondo nola atera. Bueno, bartuko dugu folio txure bat, eta margoak, hemen berdin da ondo edo gaizki margotzen edo marrazten duzu, ez dakaz erikusirik. Eta orduan, egin behar dezuna da, momentu honetan ez bazade triste, nahi badezu landu tristura bat, etortzen zaizuna batzutan, ez da ezagizuna oso ondo nola kudeatu, pentsatu ezazu tristura sortzen duzun egora horretan. Edo, egora triste batean baldin bazaude momentu horretan, zentratu zaitez emozio horretan. Orduan, egin behar dezuna da, giro lasaia sortu, eta 3 minutuz edo, eta alba dezu jarri alarma, ze betzutan igual agertzen zaigu denbora eta juten zaigu, baina 3 minutuz edo dedikatu jozu denbora bat pentsamendu horri, tristura sortzen dizun pentsamendu edo gora horri. Eta bukatzen direnean 3 minutu horiek, alarma piztu bat zukendu, behiak izten duzu, eta galdera bat egin duzu zure buruari. Tristura honek forma bat eukiko balu, ze forma edo ze formak hartuko lituzke. Euki dezake forma abstrakto bat edo forma konkretu bat, baina etortzen dana utzi etortzen, formak. Eta gero, galdetzen diozu zure buruari, tristura honek kolore bat edo koloreak izango balitu, ze koloreak izango zitun. Eta utzi koloreak etortzen. Eta hori nimar dezuna da,
sortzen dizaizkizun formak eta koloreak horiek amplifikatu garbi ikusi arte. Garbi ikusi arte ze ari zaren marrazten irudimenean. Eta garbi ikusten duzunean ze marraztu duzun, ze formak eta ze koloreak, orduan begiak irekiko dituzu, eta pasoko duzu foliora. Hartuko dituzu margoak eta margotuko. Margotuko duzu lasaitasunez, zehaztasun gehienez irudikatu duzuna. Hartu zure denbora, horrez dago denbora mugarik. Eta gero, ja, ariketa horrekin asko ari gara egiten, Ari gara simbolizatzen, konektatzen, eta gero abstrakzio moduan paperera eramango dugu emozioak ulertzen ez ditugun gauzaiek paperean jarriko ditugu, porque askotan hitzak ez digute laguntzen. Oain, bi gauza egin ditazkezu tristurarrekin. Ez dakit, zer nahi duzun egin. Igual, zu nahi duzu tristura hori gabe bizi. Bueno, egin dezakezuna da paper horrekin, modu simboliko batean, baina intentzio jarriz, ondo etortziz naizu momentu batean, egin dezakezu. Eta kontzientzia jartzen duzu. Edo, aldezu ere bai, onartu tristurarrekin ez duzula nahi bizi, baina tristurartatik ikasi duzuna, erabiliko duzula etorkizunean, berriro ez gertatzeko, aldezu papertxo hori, lorontze batean sartu, eta hazi bat, edo lore batekin ipini, eta hazi hori azten ikusiko duzu, simbolikoki. Gerta daiteke igual ere, nahi duzula, tristura horrekin bizitzen ikasi, eta ez duzu nahi lurperatu, ez landatu ere. Bueno, bardun eralkoa da, marraztu eta gero, zure gustokoa den kolore bat jarri hor, leku bat emaiozu. Edo indartzen zaituen hitzak edo esaldiak ipini. Ahaldut, edo maite naiz, edo ahaldut honekin bizi jarri ere marrazki horretan. Eta gero bai aholkatzen dizut, partekatu dezazu maite duzun pertsona batekin. Prozesua, nola sentitu zaren, eta bar. Edo, zergatik ez, psikologo batekin, edo hurbilen daukazun pertsona batekin lagunduko izuna entzuten. Egin duzula ere, edo erre, edo landatu, edo kolorea eman, ez? Hori da, eta partekatu. Eta idatzi, ez? Eta partekatu, eta aukiratu pertsona bat ondo entzuten duna. Vale, entzuten dakiena, ez? Bi belarri dituela bakina, eta hau bakarra. Eta kaso egingo duzuna, ez? Bai. Bueno, vale, pues hori, etxeko lana egiteko proposamena egin dugu, jolasa, dinamikoa, eta egiten balima duzu, nik uste dut, hau ariketa ez da erresa, esan nahi dute zure tristura horiek paperera eramatea eta igual koloreak erresa aukeratuko dituzu formak baino, ez da? Formak etorriko dira, ez fortzatu, eta askotan etortzen zaizkigun formak igual ez ditugu lertuko, baina ez da importa, hemen egiten ari gara dana, emozioa modu simboliko batean, abstraktu batean, modu etereo batetik, pentsamendutik, folio batetara mundu fizikora ekarri. Eta ekintza horrekin zerbait egiten ari gara. Idazten dugun bezalaxe, burmuinaren gune batzuk aktibatzen zaigula bezalaxe, marrazten dugunean, burmuinaren beste gune batzuk aktibatzen zaizkigu, eta emozio ateratzen, hobeto ulertzen lagunduko digu. Bueno, saiatuko gara. Ando. Aitor, urrengo azten kontu gehiago. Hori da, besarka. Besarka da bat Aitor aritzeta, jo.